Ongietorri, Euskal Telebistako saiorik garbienera. Horrait irauni gustora, miluz egiten. Hizkuntza garbizaletasunaz ari gara ez? Hori bai, ezta? Bai, bitu. Garbi, higieneaz ari gara. Bai, garbi. Zergatik ote da? Bat. Badakiteia, hautsari, bueno, akarrai alergia dako txaure. Orduan garbitzen da biz. Bai, orain, eta gure publikoa testigu, ze garbi dauen gure platue. Pablo horretan ere aritu da, txalo bero bat berari. Entzun! Niretzat top 1 pertsona baten garbitasuna. Bai, ez da? Eta programa baten. Pablo, bera igual, baina platoa oso... Datu zera lehiakiak igual, bai. Beitu, ze garbi datu. Ikerreta Joseba, Ana zera utxue. Garbita banoraz. Izan Joseba, ze moduz? Ondo. Bueno, esango dugu eta gogoratuko dugu. Honetiele herrikidiek baina kanpineko lagune. Hoi da. Izano, bai. Betira nik. Bertara joaten. Eta betirako? Espero deu. Claro, ze horre, aipatzen da, etengabe, zuen helburu bakarrak errezia eta mamma mia, biosortzea. Kanpina, bai. Bai, kanpina, bai. Partzelak konkistatuz joan, eta pizkanaka, Izaro Joseba terreno irabazi, estrategia napoleoniko bat. Hoi da. Azkenen gure izango kanpina. Bueno. Ondo, kanpineko lagun, eta bestak beste, bandan, Izaro, zu, zer diote bandakuek? Prest, ereserkia egiteko zaku irabazi ezkero. Hombre. Ondo. Zu zer jotzen zuen? Perkusioa. Perkusioa, egia da? Nolaten ez dugu jarri Izaro, trianguloa joten edo? Triangula aspergarria, Bueno, ez da erraza, nire perkusio jolea naiz. Beti jiji-jaja trianguloa, baina gero ikasi egin barra dago, Jiji-jaja. Jiji-jaja. Behin esan zaten, morista zer marakei buruz eta... Maraka jotzea oso zaila da. Kontuz! Motor gauza da. Hombe, talentoa behar da. Maraka batzu bakuz, Izarontzat. Egun baten, eta karri ez din maraka batzuk eta ez din. Ez da erraza, Nik pentsaten dut, iruki egingo nukela. Ikusi beharko. Ikusi beharko. Garri triangelu bat, zaugagu? Karri. Zaugagu ezer. Joseba Logroñon zu gogoratuko dugu. Zer egiten? Gizarte langintza. Ondo du, Gustora zabiz? Bai. Ondo? Oso gustora. Egia praktikak egiteko Logroño ere. Bai, eta ere. Bai, ez da. Bai. Eta festa gatatzeko eta dana. Gehiago hori igual, ez da. Kai Laurel eta dana. Praktikak hor, ez da. Bai. Gizarte langintza gutxi, Bueno. Goizeko irutatik aurrera igual. Zazpigarren saioa zuentzat, 950 € momentuz, eta bagu ez bidairako ja dirutxu eskuratzen, ia gaur sortia dagoen, hau paso deko, ongietorri. Esker. Donostiatik, antiguotik. Iker eta Joseba gurean, bigarren saioa, aurrekoan, sekulako erakustaldia manda, ez da? Bai, oso. Bueno, Joseba ala ere, apal, ez da? Bai, hendik, distantziarekin, hendik. Bai, oinak lurrean, asko egiteko. Noski, bai. Berronda berroita € irabazituzue? Ez da gutxi. Ez? Asko ere ez? Baina, hortxe dago, kopurua da, Horrela hasten da, fortuna handiena ere, aipatu duzue, bueno, diru zaku osoa irabazizkero alegia, zuen artean, horrela jatetxeren bat bisitatu nahi duzuela. Hortik aurrera, soberakinekin? Bueno, nire gadiez lagun batekin dakat proiektu bat, irekitzeko polleria bat. Hoi askorena, bai, antiguo. Polleria, ez dago, oraindik. Ez dago, Hor merkatu da hor. Hor, Bizkaian egia da, joera handia dagoela. Horretako, zer behar da? Dinot, aurrera pena? Zema diru behar da horretarako? Asko? Bote guztia minimo. Bai, hori eta gehi jau, segurazki. Lagunen bat dago hortik. Bale. Zuke bazkidea ja begiz jota badukazu. Adostuta dago hori. Bueno, berakin bai. Berak ezaki bai. Alago batean, jakingo du, bazkidea gara eta hau da zure lan berria, ez da? Bai. Eta oliaskoa nola prestatuko duzuen edo, errezeta sekreturik ari gara garatzen? Ez, horrengoz, hola. Erreta. Ja, zagozu ezer, Iker. Ez, baina jode, horrela. Baina guk egingo diogu espezia ukitu berezi bat edo... Ez, horrein dika. Egiten hasita. Proiektuak harik dago. Proiektua, bai. Hoieri azaldugu, ezagin norekin, ezagin non, ezagin zer egingo dugun. Baina bai, serioa. Bai, hori da. Sinopsia bakarritan. Gidoia ez, sinopsia esan dibaz. Izena? Sekretua. Sekretua, bai. Orain, dena, errezeta ere sekretua. Joseba, zuze proiektu, bizitzan. Pues ya ikusita hau, pues igual, dirua jarri bat. Bai, ikusita zara, badago, laguntza beharra badago, proiektu horretan. Hau ikusita igual. Aritzen zara, aipatu bezala, Donostia, Iruña Donostia. Iruñan, irakasle ze mailatan? 3. maila urten. DBH-iru, LH-iru? LH-iru, zer moduz? Oso ondo, pozik. Tokatzen zaizu irakastea pixka bat denetik, edo tutorea zara, nola izaten da hori? Tutorea naiz, bai. Eta bai, denetik pixka plastika adibidez. Ez da... Naiz oso fina, ni, beraz,
erakusteko. Ze erakutsi. Hau ez egin, adibidez, ezta? Bai, hori da. Gehiago beste prozesu bat. Argazki bat erakutsi eta hau egin, Vale. nik egin ez. Hori bai, inintzioak egitea bada kontua. Hori, ja. Joseba, ondo, Ba. Gaur Bueno, erakustaldia emateko prest? Bai, Eski, animo bikote sortea. esker. Alasne, eta utxu beze moduz? Ondo. Ondo, hasierako ikarakaz normala den moduen. Usuen nondik? Durangotik. Durangotik, Ondo. alasne lagunek? Bai. Kuadrileko lagunek edo? Ez, kuadria desberdinetan, baina lagunek. Lagunek beti Ja, ari. hori. Karren artean utzi duzuen tartean ere, eska bat. No, eta, ari geratu da hori. Ba, lagunak baina. Alasne ikasten Gasteizen, hasi barri. Bai, Zer gizarte egiten? langintza. Ara? Bai. Ondo? Eta ze Bai. moz du, Ondo, momentuz ondo, baina esterketak. Bai, ikusi. Ondo, eta bestak beste korrika beba hasi zara? Bai, bueno, Da, pixkat. Zoom bata egiten. Be bai. Ondo, Hori, gitu? Zema proiektu zuk ere? Bai. Urtean. Gorputza mugitu, bada. Bai, bai, bai. Ondo, gero zalantzarik izango bazenu, ikasketei buruz diot, Josebari galdetu edo. Bueno, maia berdinen gabe. Bai, orduan ez Orduan galdetu. así que... Bueno, sí. Utsu bezau ikasten, bai, lehioan. Bai, ni lehioan. Ze ikasten? Fisioterapiako lehen urtia. Ah, Ze moz? Oso ondo, ingoz oso ondo. Ondo. Bizera azterketa bat, baina bueno. Bai, Bai, baina bueno. Azterketa praktikoa. Teorikoa. Ah, ba, ze ez praktikoak? Bestela ni praktikorako prest. Ez, baina Bueno. egiten omen duzu, niri esan didate, ikaskideon artean eta orain zuetzan, eta... Bai, Bai, ez da? bai, egiten da. Bueno, bitxia da hori. Bestela nahi basoian kasu kroniko bat ni praktiketarako prest. Vale. Juteko eta krika Bueno, ez egin. dakit, mejora o ez dakit. Lehenbiziko urtea, Lehen urtien badezpada. Ea horrela funtzionatzen duen! Badezpada, igual bigarren urtien edo. Ondo. Bai, bai. Korrika egiten be bai, mendian eta utzu ez ibiltze zara. Ez, gustainate korrika iti asko. Eta, bueno, mendixen, a ber, dagoenien denpora jueten az. Baina ondo. hartu behar da bastante denpora jueteko mendian. Euriari badu ez? Euri egiten. Eta herrian izaten da... Etxien. Lesentetan ondo da hori. Zeiten txinogaz alasne edo noke garria unor edo zein das mue. Ba, bueno, programa bat pasetako asmoe bai. Eta etorri ginen... Azti ginen brometan moduen, Bai. plan etorteko. Eta azkenien, ba, ez dakit. Ez dakit esan zaben bez, baina... Hau ez da broma bat, Ez. Usaio serioa da, Euskal jokoan dago, ez da beste. Alasne eta utzu, eskerrik asko, tortiarren, Bai, etorri. Eskerrik asko zueri. Ez oso ondo pasako dugu, Baina egia da gero, ona erreparatuta. Ja, zebat. Broma gutxi, gaur, Migiluzen jokoan, 22.000, 550 euro. Hasi orain, Ondo. Batzordekide horrezko bi, hemen. Luberri ikastetxeko Euskara batzordeko lagunak egin diraka. Etorri. Alazene eta usue, bai? Oso publiko nazari eta oso jatorrat. Benetan, Jola sorduen euskararen biziraupenen alde Pentsa. guzti emoteko prest. Hori da maila. Apa, Ondo! Egin behar omen dute, orain ikasturtea amaitu eta Europan barrena bidaia, helburua omen da Euskara ere zabaltzen Zabaltzea, jarraitzea. ondo. Amsterdamen, esaterako. Amsterdameko... Munitzen. Bai. Oso ondo. Militantzia, hori ere. Amsterdameko zuluetan. Bai, ondo? Beharrik handian antxe dago. Aldatzen eusue, zuen oraintxe aukera, lehenbiziko fase honetan zertan hariko zareten, hautatzeko. Gu potokumeak. Potakumeak, Bai, bertxotan bai. zuek, oso ondo. Izaro eta Joseba zertan jarriko ditugu? Ikusi makusin. Ikusi makusin, bikain. Eta tribuaren berpa. Oso ondo? Zoragarri. Izaro eta Joseba, ba hauetxek, ikusi makusirako, zuen elementuak. Limoizko tarta, hauntz gazta, tipula. Ilarrak, oliasko bularkia, irugiarra, marrubizko irabiakia eta udarea. Guazen ba, Izaro, irugiarra, 6. limoizko tarta, Bat. ondo, udarea, 7. oliasko bularkia, Joseba, 2. hauntz gazta, Bi. ilarrak, 4. marrubizko irabiakia, 7. oso ondo, tipula, 3. irugiarra, 6. limoizko tarta, Bat. eta... udarea... 8. Oso ondo! Ia, Joseba Izaro zeruntzat, Igual Izarori guzti behar dizkiogu, baina... Izaro, begira, egiteko puntu! presioa zurea orain, Ja. Izaro, hartu maraka horiek, bi pestako maraka horiek, eta egin erakustaldi bat bezala. Ja?
Epa! Ikasi egin, Epa! Eskumuturrak, Ba, eukundu! Oso, Euki hor nahi bazi erabilizuek jatzeko... Edo bestenak ere ospatu. Vale. Ondo. Iker eta Joseba, behar zuie, tentsioa soltatu edo ez? Ez. Ondo, badatoz? Ez, gabe. Berbak, irainetan da zen moduz moldatzen zari, Ondo, irainetan? Esan zuen LH-iruko irakaslea. Lanean ez. Iker zeurekin hasiko gara, Vale. zuen berbak hauek, eta denpora, berekoia. Iker? Buruzalea. Kuskuseroa. Kankailua. Berekoia, Joseba. Buruzalea. Kuskuseroa. Aize poltsa. Berekoia, Buruzalea. kuskuseroa. Marileioa. Nazkagarria. Okaztagarria. Handia, garaia. Kankailua. Megartia. Mañontzia. Arduragadea, narrasa. Manu gaitza. Ai, berekoia. Buruzalea. Kuskuseroa. Marileioa. Nazkagarria. Okaztagarria. Handia, garaia. Kankailua. Negartia. Mañontzia. Arduragadea, narrasa. Trauskila. Biurria, aldrebesa. Manu gaitza. Oso ondo, Memoria ariketa egin barra zegoen eta errebotean ere fin. 6, asmatuta 60 puntu? Ikain, alazen eta usu ez zuek alaukeratuta. Bertso zaleak zaretean za? Ez asko. Ez asko. Borroto ditugu. Ez hau polita dira, txerritatxo sortua gainera. Erne, hile askorik ere ez, baina zorriak baditu, Txirritatxok, txapelan azpizen? Zakit non, zehazki, baina Bueno. zorriko txikian, nola bai? Bertso hau, pega, ba. Mitzak eta oinak hemen, alazne usue. Hile marroia luze edo Mot. buru soilta. Buru soilta? Kaska, gorri. Ondo, guztiok izan dugu, Askura. ta dauzkat hainbat, Zorri. horietako bat bizirik Dago. deitzen dute denek. Nola? Zorri. Ozpin botila buruan. Buruan? Ustu. Ta ez berriro. Etorri. Bueno, Vale! Izero hori laguntzarekin, ondo, alaz neusue? Poto, poto. batzorde zorrotza da. Bai. Poto eta gainera hori bakarrik. Txarto, No. hau pasuek 70 puntu! Lankide gorain zalantza. Izarok egin ditzak mintzioak marakak ere erabilita? Noski baietz. Aldet. Bai, Bai? Boa, bikain. Venga. Arezaiagoa orain, imintzioak, hartu lekua Izaro eta Joseba. Iker eta Joseba bestaldean. Erabili, Bai. Ondo dago. Zu. Lehenbiziko erronda. Bueno, nintzako dugu. Denbora, bale, zitu erabiliko. Hasi. Sartu. Autobusean, trena. Kamioia. Tren gidaria. Tren gidaria, kamioi gidaria. Ez, Makinista. lasai. Ibilgailua. Trena. bai. Ondo. Eta trenan zer? Trenan eserita zaude. Bai, orduan? Eserlekoa, treneko eserlekoa. Zertan Pasajero, bidaiaria. Bidaiatu, ondo bai. Vale, tren bidaiaria. Sudur, Pinotxo. Sudur luzea, moko luzea. Tukana. Tukana, loroa. Takoa, zer da? Taloia. Satorra. Ez. Dauka. Oso hormire, ez. Zer da, segi. Tukana, takoia, Ondo. takona. Ondo. Kodriloa. Ez, hirugarrena. Iuarna. Sumo bi. Bai, borroka. osotu. Borroka lari bi. Osoto? Sumo borroka, bai. Venga, animali bat. Doa. Buzea. Ez, zer dauka? Garrak. Aletak. Aletak, Bai, garrak. eta? Ornitorrinkoa. Bai! Bai! Oso, no!
dituzue. Joseba, ze... Ornitorrinkoa. Ornitorrinkoa bereziki zaila, da, osea... Baina elementu guzti egin ditu. Bai, nik ez dut ikusi inoiz bat. Ikusi, Bai, dinot, burure etortzi be ornitorrinkoa, eta etorria tosatu dugu, danak, 70 puntu! Ondo! Esan maritzuen esan, hau nire proba da. Erakustaldia berriz ere, Iker eta Joseba hartu lekua, Alazen eta Uxue. Nizten ez? Taldean, Ikote, zuek bota, proposamenak lasai. Bai. Ja ba, bigarren erronda, denbora. Kubo de Rubik. Bai, hori da. Sugea. Gulak. Angula. Jan. Bueno, Arrain bat. Itxasugea. Atune. ez. Salmoie. Bai, izan, bai. Panfleto Kartetan, banatu. jolastu, ez. Bai, kartetan. Musini. Briskan. Zu karta banatzen. Bai, karta banatzailea Karta eta... banatzailea eta jokalaria. Eta jokalaria. Eta nola esaten zaio? Karta banatzailea Eta... Izena, venga. Eta... Ze elementu gehiago daude hor, Bikote? Karta banatzailea... Hor. Karta banatzailea eta... Diru Bingoa. Ez. saina. Diru... Kasinoan, trupierra zen, hartu hartu lekua. Bai, kasinoko fitxak. Venga, bar, hori izta bardine, karta banatzaileak krupierra. Nola esaten da, kasinoetan karta banatzen dituen nola da? Karta Karta banatzailea. banatzailea. Edo? Krupierra. Nola? Kurrupierra. Venga, ba, balio. Venga, dana, 70 puntu! Eskuzabal, Bai, Iritsi berriekin, ez da? Alazen eusue, inizioak egiteko prest? Bai. Noski bartu lekua, Iker eta Joseba bestaldean. Ondainarrek lagundu dezatela, noski. Bai. Veteranoak zareteta. betiko moduen. Etiko moduen. Etiko Zaten zaten. denbora. Alazen hasi. Pixu hartu, salto, parapente. Salto en parapenten. Para? Paracaídas. Paratxuta. Bai, hori bai. Bai, ez, listo. Atea iriki, kotxea Kotxea gidatu. Kamioia gidatu. Taxia. Bai? Eta zer da? Taxi gidaria. Gidaria. Bai. Gatua. Katua. Txakurra. Otxua. Ez? Hartza. Beia. Otxua. Beia? Otxua. Otxua. Leoia. Bai. Leoia eta estaria. Ez. Leoi domatzailea. Non? Zirkuan. Bai, hori bai. Bai! Orain ez Bueno, animalistak eta zorionez. Bai, ez orionez. Konkistatu dira, baina bate ongo da. Bai, animaliak Mundua dira barrena. ezin da erabili. Halere, Joseba, harria hori usuek. Beia, adibidez. Oso zer dagoen behi bat. Eta zertu ze hori. Baina. Bueno. Ondo. Ondo, zuek danak 70 puntu. Oso ondo. Joseba, defendatu zure hori. Bai. Bai. Bueno, Eroglifikoetan ere. Hori da. Ja ba. eroglifikoak, kateioka, izero, Joseba zebuk hasiko zarete, Marakabana eskuan ez ez? Vale. Gero pasatzen guez. Vale. Ondo. Lehenengo eroglifikoa, izero, Joseba. Ulertu alduzu nire Azalpena. bikain. Zer da, hau. Zer nahi dugu azala, ameskaren azal, eta pena. Poro pena. Penarik ez, Ja, ni ere poro egin ari nintzen, bai? Hena izona. Ba, azala. Azala. Zelan da, aktore bazu ez? Zaten zuie, jarri pena aurpegia, jarri posta aurpegia. Oso zeia dala? Pona, pena? Joseba izara? Hori azarre da. Joseba nabai? Niri eskatu zidat hemen pena aurpegia eta hasi nintzen da, ez, tripako mina ezen, pena. Pratik komiko, idazki aktore. Izero, Joseba, bigarren eroglifikoa, denpora. Basoan bizi omen dira, Itxia. Piztiak. Pitxiak. zer diez, Otxoak. bale? Txoriak. Ez? Txoiak. Otxiak. Txoian. Ez? I... Txokian.
Itxasoan, Segi. Itxokian. itxoak. Iratxoak. Hori bai. Otxoak okenduta txoak. Iradoaz. Iratxoak. Beraz, Bizi dira. Marak astindu gabe, hori da. Pasa bestei. 50 puntu bikote ondo. Ondo. Oso ondo dago, Baina, astindu bat. Asmatzen danien. Hori da. Bale, Iker Jose asmatzen danien, astindu. Ederto. Iker eta Joseba lehenengo hieroglifikoa. Zabalik egongo da. Eguzkitakoa. Aupa. Ondo. Eguzkiz osatutako tako bat. Eguzkitakoa. Bikain. Ondo? Iker, oiaskoak eta takoak, hori... Baita. Takoak, Baita. Ondo ez da? Bai. bigarren hieroglifikoa denpora. Antzinako sinesmena da. Budua. Bikain. Mamuak bu eta dualipa, budua. Oso ondo. Joseba, hau ere zetoen zure proba, Oso ondo! Azkar gainera, Las nire uste, tentsinuek botateko osona, marakie. Bale, iaztintze ditugun? Alas nauzue, lehenengo hieroglifikoa, denpora. Zein dantza egingo duzu? Arrin. Usue? Arrin. Bai? Arritmikoa. Arrin. Segi? Arritmikoa. Ez? Arrin. Irakurri, dauena. Arrina. Bai, segi, usue. Arrina. Dantza bat. Behar dugu. Arina. Arina. Bai. Ai, oso gertu. Bigarrena. Astinduko ditugu marakak, orain bai. Bai, oin bai. Denpora. Gizon hori da. Zain ordanik. Erro baderantzuna esati. Arrabe bai. Arroa. Erro? Norda, ze aktore da? Matt Damon da. Matt Arra. Matt Damon Arra bihurtuta. Jakin da izena, bueno, erreza. Marakarik ez. Punturik ez. Lasai, pena guztiak anitzeko hemen data Milutoko eskuaren deiadarra. Aurrera! Milutoko eskua! Nahiko ondo klase partikularrak, Bai, hor ere kontuz, bide berri bat zabalduko dut, akaso, Ondo, Antxon irakasle partikularra da, adarrarena. Izarok marakak, nik adarra. Vale. Eta Josebak... Banda polilla. Nik txistua jotzen nun. Bai. Utzi zenuen? Bai, Zer Logroñoa jo nintzalako. Nora? Logroñoa jo naizenez, ja... Ez duten hartzen. Ja, ez naiz klaseta jun. Ja, eta norekin Bai, bildu etxistu badako zu. Bai, Joten zu. Zamorina hoi da. Zamorina ere bai? Bai. Bueno. Ondo. Animo! Izaro Joseba, lehenbiziko eskua. Kaskoak, volumen horretan entzuten jarraitzen bat duzu. Duzu? Zein arrazatakoa da argazkiko txakurra? Sar Bernat. Eitua. Ondo? Zepolita Irene. Zepolitxek. Oi. Bokala. Eta horrela, entzun! Loen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat marko, maite zaitu dago. Nola du izenak entzazpiren kantu honek? Zenbat min. Anaiak, lehenbiziko agerraldia telebistan hau abesten. Hau Zu zan? ezinen urrudi izango. Hau zan? Bai. Ederra. Hor da karaokeko Hoi da. argazki bat, beti zukue, Julen Davizok. Irabazi- Oso politxe hori, Irabazi zuen, sailkatu zen alegia, Bai. eta saritan emanion euro bat. Ara, Arroma, Eta orduan izango dituen 6 denera igual. Oso ondo. Bat eman egin. Ondo. Ogala, bai. Bai, oso politxe hori. Ondo. Bai. Irua paritza edo polita. Aurrera.
Hauetako ze aktoreri egin diogu zuma? Mikel Osada, Telmo Irureta, Martxelo Rubio edo Mikel Azkurain? Telmo Irureta. Osondo? Ikain? Ederto, eskatu barik. Izan, ondo. Aurrera ba, entzun? Nola du izena entzun dugun taldeak? Fine Young Cannibals, Cannibal Daddies, haze izena, Carnival Oldies, Carnival I Love You. Bai? Carnival Oldies. Cannibal Daddies. Buah, txabal. Zugarkar. Bai, ez da? Txarra hori. Alas neusue. Fine Young Cannibals. Yes! That's Ondo. right. Bai. Bokala? Eta ze aukera, askatzeko. Kaskoak volumen horretan entzuten jarraitzen baduzu. Ez? Ba, izan eta Joseba. Ze filmetako irudia da argazkikoa? Gremlins. Gremlins. Zemat aldiz ikusi zuie? Buah, pila. Bai, Joseba? Bizitatu duzu leku hau? Ez, hain digan ez. Hori hurrengoa, ez da? Txikitan askotan ikusten nun. Bokala? Alegia? Kaskoak volumen horretan entzuten jarraitzen baduzu? Zer? Gaztetan aurikularrak topera, zaharretan gorreriak jotzera. Zaharretan? Hori bazordeak? Bai. Bai, onartu, bai. Bai! Txamadina, fondo! Eto. Irratiko kaskok eta kontuz, Bai. Bueno, guri mediku batek esan zigun, kanpotik sartzen denez, uinak eta kanpotik sartzen omen dira, ezurretatik, eta bai, barrura sartzen dituzun horiek arriskutxoak omen dira. bale. Bai, joera dau beti. Bai, osaltu. Ni Jartzeko. baju xamarra ukitzen dut, eske... Gero nire jarrera ere, energia maila alakoa da nire ere, Iker eta Joseba, bigarren eskua eutxi puntuei eta Animo. komodinari. Gaur ere, erostera joan behar dut. Zein erresistentzia mota neurtzen da ohmetan. Anaerobikoa, marruskadura, elektrikoa, aerobikoa. Elektrikoa. Ingeniero oiak, esana. Ingenieretako batean tokatu dute. Bokala. Adimentsu dator, entzun. Zetalderen bertsioa sortu digu. Zaldibogo, Tapia eta Lekturia, Oskorri, Egan. Egan. Bai? Kales nauzue? Zaldibogo. Eamarakoiek. Kolore, kolore eta guztu guztiak. Ona? Ondo? Zain errata, Eta bokala bikote? Iker Joseba, aurrera. Zein ospetsu bilakatu digu Maia Gerlari Adimentsuk. Gari, Inigo Etxezarreta, Eñau Telorrieta, Gorka Urbizu. Inigo Etxezarreta. Ze guapo Maia Gerlari. Bestela ez edo? Bai. Jazki? Guapoago. Maia Gerlari. Gusto kontu bat. Bueno, bai. Bokala? Beste bat, entzun. Forever. Yes. Norzan? Madonna, Nina Simone, Bonnie Tyler, Olivia Newton-John. YouTube. Biedo iruditu. Nina Simone. Ai, alas nauzue? Bonnie Tyler. Bonnie Tyler. Bonnie Tyler. It's a heartache. Ondo? Bokala?
O. Askatzeko aukera, alaz nausue. Da bestela azken erronda? Bai edo ez? Ez. Iker, Joseba azken erronda. Ze koloretakoak dira nobitaren galtzak? Zuriak, urdinak, gorriak, beltzak. Ja, zaila, Uf. Urdina. Ondo? Ojalá? Falta? Ba, hori. Ba, adibidez. Eta... Saltoki handian, erosketa handi, denda txikian, egunean, egunekoa. Bai? Bai. Komodina! Apazuek! Alazne eta usue, marakako adituzue. Bai, komodina, a ver. Zer nahiago? Komodina. Gozen ba. Begiak eta guzti jaten duzu? Jopa! Noiz ospatzen dira Notting Hilleko inauteriak? Abenduan, otsailean, abuztuan edo urrian. Abuztua. Erto, Ondo. abuztua maieran. Sekurako giru edo. Liona, Sekurako giru dago, Alaz nausue, bokala. Entzun? Maravilla. Nola du izena? Entzun dugun abeslariak, Phil Collins, Peter Gabriel, Mark Knopfler edo Stevie Wonder. Stevie Wonder. Phil Collins. Beste bateri jole mundial bat. Bai? Bai? Bokala? Hala esaten du, Ni naiz bateri jolea. Genesisen bateri jole izan. Baina, Da gero- zer zara abeslaria, ez nik bateri jolea. Bueno, Eta bestie gero gerokoak. zuzanien Bai, geratu bai. zan, bai? Alazne Ondo? eta usue, aurrera. Ze archipelagotan kokatzen da Terceira isla? Cabo Verde, Madeira, Faroe, Azores. Azoreak. Zondo? Bokala? E. Begiak eta guzti jaten duzu. Aurrera, ezta? Bai, aurrera. Entzun ba. Baina ederra da. Zutxutik itzuran, saltoka doazen. Berazait, maraka jotzen ari dela, niri poza matea dio garri. Gu ez dugu nahi, baina nola du izena kantu honek? Gozategi lof, beti, Egunon. Egunon, mi luze finak, Bai, bai. Jode. Bokala? I. Eta horrela? Beste ronda bat ere badago, Behar izan ezkero? Bai? Bai. Bai. 5. eta azken erronda. 6 hilabetetan ematen zaio txotx denboraldiari hasiera. Uztarrilean, otsailean, martxoan, apirilean. Bai? Martxoa. Apirila. Apirila. Otsaila. Uztarrilean? Hau da urtengo sagardo berria, komodinik ez hemen? Bestau komodinik. Eta, osatu egingo dugu. Helduen ohitura izaten da arrainaren burua jatea. Markagailuak alere, oso zeberdinduta, 210 puntu eta komodina Andoainen, Donostia 370 eta komodina 330 Durangon. Zein da zuzena? Eutxe aukerei, hortxe zabiltzate guztiok, Izaro Joseba Azteuk erantzuten hasi, tomate motak dira. Txerri, kumato, udare tomatea, raf, kokoskoa, iribihotza, ñora, pipermin tomatea, Carolina, andin kornue, bont tomatea. Txerri. Hau beti honak. Iker Joseba. Udare tomatea. Eta balkoien azten die. Begira. Txerriak, errez, alaz neusue. Bon tomatea. Haure bada. Izaro Joseba. Carolina. Iker Joseba. Kumato.
Eko iluna dau. Oliaskoarekin oso ondo. Beira. Alaz neusue? Kokoskoa. Koko olioa bai, tomaterik ez. Izaro Joseba? Iribihotza. Ondo? Iker Joseba? Raf. Ezaguna, hau. Azkena? Komodina. Bizta. Kondoina erabileko dugu. Handin kornu! Ondo! Berean gero ira, kontuko entzat. Iker Joseba, bigarren erronda. Humorezko bakarrizketalariak dira. Mirari Martiarena, Jon Plazaola, Eneritz Aulestia, Xavier Bilbao, Aner Murua, Ana Goitia, Bea Egizabal, Nerea Arriola, Jon Martínez, Zuaitz Gurrutxaga, Idoia Torregaray. Jon Plazaola. Joni Plat, eta Tutun Plat, bere ikuskizuna. Alaz neusue? Ana Goitia. Kazana izenekoarekin orain. Zuaitz Gurrutxaga. Bagurru futbolistok. Iker Joseba? Aner Murua. Albistegietan ikusi dugu. Alaz neusue? Jon Martínez. Txiki, erretiro hartu du, ja. Bai, Bai, Izaro Joseba? hori izan dut. Nerea Arriola. Begira, eta orain goazen telesailean. Alaz neusue? Mirari Martiarena. Hai. Stand-up ikuskizunarekin. Bea Egizabal. Boa, Azkena? veterana bat hau ere oso ona, lasartearra. Komodinik ez eta ausartu egin beharko. Alaz neusue? Eneritz Aulestia. Abeslaria. Izaro Joseba? Bat edo beste? Xavier Bilbao. Humorea badu, baina Idoia Torregaray behar genuen Mirariren bikotekidea. Hirugarren erronda, alaz neusue, erabaki erra izango da. Arabako udalerriak dira. Legutio, Aramaio, Asparrena, Aiara, Elgea, Kanpezu, Eribe, Durana, Bastida, Zuia, Agurain. Udalerriak. Legutio. Ez jo... Kanpezu. Ondo, Iker Joseba. Agurain. Alaz neusue, Aramaio. Bastida. Arabar Errioxan, bai. Iker Joseba. Komodina. Ondo erabilia. Alaz neusue, Durana. Izaro Joseba. Aiara. Iker Joseba. Elgea. Barrundia du udalerria. Izaro Joseba. Eribe. Punturik ez hemen. Eta markagailuak. 560 puntu Izarok eta Josebak. 370 Iker Joseba. Alaz neusue 370. Aritu gara horrogan, Durango harrak. Alazen eta usue. Saiatu gara. Tarte oso txikia, Hemen beste nadi geratu zaizena, baina plebizikoa eta azkena aldi berean. Zer mozko izan da bikote? Ondo, gustora. Aseran urmuritasunak eta bat eta beste, baina esan Gero ja oso gustora. Bai. Bai. Guk ere bai zuekin. Eskerrik asko. Maraka etxera eramateko moduan? Bai. Bai, ez da. Ba, maraka seguentzat. Miruzerekin. Alaz neusue! Ez da momentu xamurra, Iritsi berri entzat Ia ba. Miluzen.
Eta zue pozik, Oso. Ez da, etxera bidalita. Bueno, hori da, Miluzeren lehia da, eta... Maitasun askorekin. Noski, sogatorrak, Berriz ere sokatira ikusiko dugu, bitaldeen artean. Tira egiteko prest. Bai. Ondo, puntu gehiago zen dituzten Andoen Darrek, beraz Iker eta Joseba, zuek erantzuten lehenak. Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze ibairen artean zegoen Mesopotamia, Tigris eta... Eufrates. Oso ondo. Ze titulu daukate aita santua hautatzen dutenek? Kardenal. Kardinalak dira. Ze kolorekoa da Sean arditxoaren aurpegia? Txuria. Beltza da. Zein koloretakoa da Iberdrolako logoaren erdiko ostoa? Berdea. Urdina. Non geratzen da olioa urerekin hastean? Goian. Goian. Nola deitzen da lehen Gladiator filmeko pertsonaia protagonista? Paso. Maximus. Dinosauruak animaliak ziren? Bai. Bai, Izaro, bai. Lehenago sartu da, ondo. Lehenago sartu da. Zein izan zen Amerikako azken herrialdea independentzia lortzen? Guyana. Belize. Urteko zein garaiko abestia da Dringilindron. Gabonetakoa. Gabonetakoa. Zenbat iraungipen masibo egon dira lurraren historian? Bi. 5. Non dabiltza Donostiako Irudamatxo dendari? Errenderian. Oso ondo. Zein beste izenez ezagutzen da ekialdeko Erromatar imperioa? Paso. Bizantziar imperioa. Nola ibiltzen dira karramarro gehienak? Aldera. Aldez. Aldera. Bai. Izan da hori, ondo. Zein da munduan gizonezko izen erabilena? Mike. Muhammad, zeren irakaslea da Indiana Jones Unibertsitatean? Arkeologia. Oso ondo. Kondairaren arabera, zein mendikatetan dago Shambhala? Paso. Himalaian dago. Jarraitu bestia, elurra teilatuan zakua. Beteta. Zakua lepoan. Australian bazaude zein puntu kardinaletik ateratzen da eguzkia? Ekialdetik. Bai. Ze hiritan dago hiri debekatua? Paso. Pekinen dago. Zein da txakur arraza azkarrena? Galo. Oso ondo. Ze aztertzen du antroponimiak? Pertsona. Pertsona izenak azertzen ditu. Akerrak adarrak okerrak ditu, zeinek ditu okerrak adarrak? Akerrak. Akerrak. Jupa. Ze koloretakoa da wasabia? Berdea. Berdea da. Zein da Greziako txampona? Euroa. Euroa. Jupa. Zenbat beso ditu gurutze ortodoxoak? 8. 8. Txinatar egutegiko zein animalia ez da existitzen? Nesugea. Oso ondo. Ze animalia da Bugs Bunny? Untxia. Zer egin behar da aurrean stop seinale bat ikustean? Gelditu. Bai. Nola deitzen zaie ADN barruan gertaturiko aldaketei? Mutazioa. Oso ondo. Ze titulu darama Alemaniako lehen ministroak? Kanciller. Oso ondo. Zenbat kolore daude partxiz tradizionalean? Lau. Lau. Oso ondo. Zein kontinentetakoak dira grizzly hartzak? Amerika. Bai. Lapurdiko zein udalerritan dago obiratua Luis Mariano? Paso. Arrangoitzen dago. Zenbat esku ditu hanka bat galdu duenak? Bi. Bai. Zein greziar filosofok idatzi zuen Atlantidari buruz? Herkule. Platonek idatzi zuen. Ze urtarotan loratzen dira landare gehienak? Udaberria. Udaberrian. Jupa. Munduko zein polotan dago lurra izotzazpian? Ipar. Ego poloan dago. Ze hiritatik ateratzen da Beobia Donostia lasterketa? Beobiatik. Irundik ateratzen da. Zein menderi deitzen zaio 400a? Paso. 15. Ze oinetakorekin ibiltzen da izotpiztan? Entzun! Zer sokatira ikusi du? Izaro eta Joseba, ze ondo, azken denporarik ez dagoen denporarik ezetako. Ze moduz. Ondo. Larri, baina ondo. Oso ondo, lehiatzen azken segunduraino, ze lehiak idonak zerien? Zailtzen ari gara, ondo. Izaro Joseba, zeuen zain, Finalean, bigarren ez segidan, Joseba eta Iker eta Joseba. Gaur apurtxua sufrituta. Bai, bastante. Bueno, hori ere bada Miluzeren parte, Izer dituta, bai, baina bueno. Bai, ezta? Hemen gaude. Akaso, etorri gara jikaja, berriz ere jikaja, eta etxera joaterako, ja,
Oilaskotegi bat irekitzeko proiektua dago? Oiasko bat erosteko gutxinez. Ez. Zakua irabazizkero? Zakuakin? Bai. Bai, zuzema diru dagoen jokoan? Esan. Bueno, zuretzat ere bai, Joseba. Zu ere bazkide zara? Bueno, ja, bai, inertziagatik edo, bai. Sondo. 22.000! €5! Eta 50 euro! Iza! Eta askotan esaten da ez da jazki, jatorra da, baina ni horrekin negozio batera nizatek esartuko ez bada. Ni publiko honekin bai, Luberri ikastetxeko euskara bat kordeko lagunak! Jende ona, Abaztu, Etorri nahi zuien nien barriro. Etxeko ideialdia. Gurekin batekin, Iker Joseba etxeko danagia aplikazioaren jaitxiera hori egin da geugaz jolasteko prest, erakutsi honenak zariela. Bai? Bai, noski. Ondo. Noski. Hizkuntzak berbetan hasi eta zenbat hizkuntza? 3. Hiru. Ondo hiru. Euskara. Ondo hiru. Gaztelera. Gaztelera eta ingelesa, ez? Ondo hiru. Ulertu beste bi. Benetan? Zaintzuk? Igual beste ez, baina... Bota hiruko. Frantsesa eta portuguesa. Bai? Eu vou te dizer uma coisa. Zer esan dut? Una cosa, ez? Gauza bat. Aia, nik portuguesa ere. Geografia? Zimoz? Ondo. Iker Joseba, Zozer. sorte honon, Ni- guztia batu beharko dugu, nasketa egin beharko dugu, galdera gaur finalean. Herrialde batean baino gehiagotan ofizialak diren hizkuntzak. Denbora. Italiera, herrialde baten baino gehiagotan ofiziala da. Suizan eta hola ere, por ahí. Armeniera. Bengalera. Ez, no? Ok, ez baten jarri beharko da. Alemana. Bai. Austrian eta Polonia eguna. Txekiera. Txekiera. Ez, igual, ez. Venga. Bueno, pero esto... Kruko bueno. Suaziera. Zilandia. Ez. Grekera. Bai, venga. Txipre. Islandesa. Zetuzte. Nire bateak. Nederlandera. Bai. Serbiera. Jarri nezuna, baina hori aldatu eteke. Serbiera kontuz. Txinera. Txinera. Bai, Egiaztatu egingo dugu. Lau akatz. A ver, esan dugu. Vale, armeniera ez, vale. Serbiera. Esan dugu, igual. Zeta bai ezatzen dugu. Beste bat dago, Oso vale. ondo, dira, jaitsi gara. A ver. Grekera, alemana, italiera, nederlandera, serbiera orain arte dugu, eta txinera. Alemana fija, Austria, bai. Txinera ez, igual txinera ez. Italiera, txinera igual ez, Italiera ez, igual ez. Txine. A ver, armeniera, bengalera, txekiera, suaziera, islandesa, txekiera... Si alguna isla de estas goikoak iparaldeko hietako batean. Aldaketak egin, Bai, egiaztapen ez, Italiera. Bai. alperrik aldu. Ondo dau. Vale, jodaztu dugu. Txinera, eta beste bat, dale tu. Ez hori, ez. Ez? Hori aldatu dugu. Bai, egia da bai. Hori aldatu dugulako. Txinera. Iker, Joseba, 11 pasatuta urrezko galdera, ondo begiratu, 1.000 euro jokoan, edo zakua. Hauetako bik, 100 milioi hiztun baino gehiago dituzte denpora. 1 milioi. 1 milioi. Txin. Txinera eta Alemanian 80 milioi bizi dira, Austrian bizienekin eta... 100 milioi hiztun baino gehiago. Alemana, 80 milioi Alemanian, sí. Sartu! Estabilizador, Iker Joseba, zurduritasun. Oinaz. Italiera, baiezko eremuan. Joseba argi. Nik uste baiet. Aldatuta gero, argi? Ez da aldatu? Bai, aldatu da. Hori aldatu duzue, 3 akats,
beraz. Ondo, bai. Ez da misterio batzarren, Bai. Arrazoi. Ratzon, Orduen bai. Bai. Eta hor falta ziren esaterako Vatikano iria. Hori da, San Marino, hori da. Koofiziala Suitzan. Eta, Suitzan Alemana. Koofiziala hori. Bai esko eremuan, zuzena da? Alemana 6 herrialdetan da ofiziala. Alemanian, Austrian, Belgikan, Luxemburgon, Liechtensteinen eta Suitzan. Nederlandera? Non? Surinam. Bai? Ba, oso ondo. Herberetan eta Surinamen da ofiziala bai. Ez esko eremuan islandesa. Aurrekoen serie bat ikusten egon nahi islandesez. Bai? Bai. Bidali zen idan narrazio hori... Hori ez da islandesa, baina hortik duen. Vale. Orduan, islandesez entzutezu, da, hau zabalik egon nahi. Gero ja irakurri egiten duzu azpitituluekin. Zoragarria, ze izen luze, ze ikaragarria. Ez esko eremuan daukagu, Iker Joseba. Danimarkan, Norvegian eta Estatu Batuetan hitz egiten den arren, ofizialtasuna Islandian bertan bakarrik. Armeniera. Non? Armenia? Bakarrik? Bai. Eta Surinam? Ondo. Armenian, txoli bai. Berronda 50 euro. Grekera. Izaro eta Joseba ja praktikatzen egongo dira. Bai. Iker eta Josebak lagunduko die esaten grekera da ofiziala non? Txipre? Eta Grezian? Grezian. Adibidez? Bai? Oso ondo. Lemaino beto. Serbiera, baiezko eremuan. Nik uste hor aldatu egula, eta esango nuke baiezkoan. Osa, bueno, Bai? Ofiziala baita Serbian eta Bosnia-Herzegovinan. Ondo bikote, Txinera, zalantzesko. Aldaketa bat egin behar eta... Ez esko eremuan geratu da txinera, zuzena da? txikia eta bengalera, oso bat dira. Baiezko amer genuen Txinera, Txinan, Singapurren edo Hong Kongen ofiziala baita besteak beste. Eswaziera, Ego Afrikan eta Eswatinin da ofiziala. Txekiera ezezkoan behar genuen Txekiara Errepublikan soili baita ofiziala. Eta bengalera Bangladesen eta Indian da ofiziala. Iker eta Joseba, 350 euro, oso ondo. 1000 euro, bihurtu daitezke. Urrezko galdera. Etxien ere dano pentsako regon zarete? Hauetako bik 100 milioi hiztun baino gehiago dituzte. Galdera entzun da. Aukeratzen guztiok, esango nuke txinera baietz. Danoi datorkigula burura txinera baietz. Bai? 1,12 bilioi hiztun dituzte. Hauek, begira, batzorderik ez dute behar. Munduko biztanleetatik 8tik bat, txinue da. Edo gehiago. Zalantzak? Bigarren aukerarekin. Ez? Badakigu? Bueno, Ikerrek, osea, nik Bai? konfiantza Ikerrengan. Bai. 1000 euro! Iker Joseba, bai? Bai? Alemana?